Larun batean burututako manifestazioa protesta egiteko erabili zuten milaka herritarrek Bilboko kaleetan zehar. Berriro gerta ez dadin salbuespen neurriak eten, giza eskubideak, irtenbidea, bakea lelopean abiatu zen herrira mugimenduak deitutako deialdia. Batez ere espetxe politikak mendekurako tresna direla salatu zuen euskal gizarteak larun bateko martxa jendetsuan. Herrirak, Espainiak eta Frantziak pasaden urtarrileko manifestazioko herritarren eskaerei entzungor egin dietela salatu zuen. Eta honen aurrean gobernuarekiko presio soziala areagotzera deitu du mugimenduak. Maiatzaren 18an 200 herritan egingo dituzten mobilizazioetan parte hartuz. Manifestazioko amaierako ekitaldian martxoak euskal preso zein haien senide eta lagunentzat utzitako argazki beltza ekarri zen gogora besteak beste. Eragile eta erakundeei adostasun zabaletarako indarrak jartzeko eskatu zien Nagore García Herrirako kideak. Eta utz diezaiotela bengoarren espetxe politika, arma politika gisa erabiltzea. Sortutik eskari zuzen eta zorrotz bat estatu frantsesari eta estatu espainolari ere bai, espetxe politika kriminala eta salbuespenezkoa alde batera utz dezatela eta alde batera utz dezatela presoekin eta beraien senideekin egiten ari diren jolas makabroa. Martin Garitano Gipuzkoako ahaldun nagusiak ausardia politikoz jokatzera deitu zituen Frantziako eta Espainiako gobernuak. Bestalde, Xavier López Peña euskal preso zenaren sendiak honen heriotza hilketa politikoa izan dela salatu du. Hala, López Peña zergaitik zendu zen jakingabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Sendagileen, erietxearen, poliziaren eta Frantziako espetxe agintaritzaren aurkako salaketa jarri dutela ezagutarazi dute. Euskal preso politikoen kolektiboak ere Figueroa eta López Peña espetxe politikak hil dituela salatu du.